Bye. Bueno, pues gracias. Vale, bye. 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 Eusko Jaurlaritzari eta baita ere Euskal Herriko Unibertsitateko katedrari lan sakono ikusiko duzue lan sakona dela, gogotsua haiekin harremanetan izan gea, alik eta nere edo geure neurrian lagun izan diegu eta bueno, zer gutxi gehiago esatea, ez? Ba, gaur egun berezia da, martxoak 24 egia jakiteko nazioarteko, bueno, egia jakiteko eskubidearen nazioarteko eguna, eta hoxe da, aldarrikatzen duguna, eta gure partetik baita, familiaren partetik. Norbaite jakingo du, hor egongo dira dokumentaziok, hor izango dira, zera, datuak, baina isilpean jarritzen dute, datu hori guztiek, eta nik uste du, zera, bueno, borondate eza edo falta dagola estatu mailatik. Sarritan galditzen dugu, edo nik nire buruari bintza galditzen dut, gauzatxo bat, orduan nazioarteko hitzarmenak sinatzen balin badira zertarako da. Ez, zertarako dira, tratatu horiek eta gero, ez balin badago borondatea sinatzen duzuena betetzeko. Eta tartean ere daukagu, ba, 1978ko sekretu ofizialen legea. Eta saiakerak izan dira, haren aldaketak burutzeko, baino borondotea eza. Eta nik ez dut uste gobernuko kontuak direla, baizik eta ere, estatu mailan gertatzen dena, gobernuak pasa izan dira, gobernu desberdinak, baino estatua hor jarritzen du, ez, estatuak. Eta nik uste dut hortik endagola koska guztie. Orduan borondatea izan beharra dugu, pasa ziren urraketa guztien, baino jakitea, baino guztien jakitea. Guztiok, eta gizarte bezala beharko dugulako egi hori jakin, aurrera jo egin dezagun. Akuiu puntua izan dadila, espero genezake, baino ez dakit, borondaterik dagoenik horretarako. Hor, abiltza ez, bai bortizkeri guztiek eta indarkeri guztien egia jakin beharrean, hori askotan, hori zuten izaten ari garena, estatuaren partetik, baina beraldetik ere estatuak ere nik uste du zerbait egin beharko lukela. Deno gaztelaniazko komentatu izan du bezala, hori gobernuak pasatzen dira, aldatzen dira, baina estatua hor mantentzen da. Eta nik uste tau dela, estatu kontu bat. Eta oinarriz, 1978ko sekretu ofizialen legean. Zerbait deskalifikatzeko, epai baten bitartez egin behar duzu, epai horrek, ministro kontseiluari eskatu behar dio, eta honek, izango du azken momentuan, zera balizko dokumentazioa balin badago, auskalo dagoen ala ez, auskalo desegin duten, edo auskalo zer gertatu den, baina azken hitzak beti izaten du, zera kontseilu ministroak. Eta orduan, hor dago koska.